Urriak 7 hasi zen movida guztiakin, pixkat harrapatu gintuen eta pixkat impresionata den eta ikusita ez zegoela erantzun bat, zerbait egin behartzela, manifatara joan ginen, baina manifara joatea etzen nahikoa, zerbait egin behartzen. Eta zer egin, eta boikotakin hasi, bestiakin hasi, eta horari ginen kuadrillan, lagunen artean, zein daiteke, eta halako batean, izan genuen kontaktu batzuk Jerezaldian, eta horiek bazutela ja zirkulo bat, mugitzen ari zirela, eta bazutela nola bideratu gauzak, oze forma eman, eta nola dirua lortu ezkero bialtzeko gazara. Horrekin esan genuen, behintzat hori bada zerbait, eta hortik hasi ginen. Ten adibidez, zein genuen, Baskari herrikoi bat genuen, hori genuen azteko horrekin hasi ginen joan urtean. Aurten hori dugu, Tomaseko txorna joan urtean, gero sosketa, gero merchandising diseinu bat genuen, eta oso arrakastatua izan da, eta asko saldu dugu. Kufila pila lortu genituen Jaizkibel konpainia entzat, eta haiek ere diru mordo bat eman zigun. Orain ere teila... Egia auzoko teila fabrikatikan eskatu dizkigute, beste 500 kufila, horiek mugituko dituztela, eta beste diru sarrera badago. Babesa ikusi dugu, jendeak gogoa dauka laguntzeko, gogoa dauka zerbait egiteko. Behar dutela norbait nunca kanalizatu, eta orain gu hasiera, eta gure bidez jendea ari da erantzuten, eta alduen moduan bai individualki eta bere laguntza ematen du. Jendea badu gogua, behin kalera aterazkero ideiaren bat, Baskaria dela edo kufila saltzea edo bat edo beste dela eta jendeak urbiltzen. Dantzariek ekarri genitunean handikan, zizkotanetan, bete zen auditorioa, jendeak nahi du, behar du, baina beti behar da zeinek egin. Hori da orain daukagun erronka dela horreri buelta ematea. Zertik, berez lortu dute itzaltzea jendearen sua eta ikusten da ez dela egia. Eta horreri batzaio kaina eta jendeari ikusi arazi ezin degula relajatu eta genozidia badarra jela.